Gaurko programari jarraituz buruko minak izuen Andrea Iazaraldi instituzionala eta utxik geratu zaigu izgina Prefabrikatutako ametxetan estadistikaren zeruan Borondatea itxoa izan da konsumoaren feria Beldura batu egizitatean funtzioa beti aurrera Biziko aski urrutiratuak elektrogailuek zainduta Prefabrikatutako ametxetan estadistikaren zeruan Borondatea itxoa izan da konsumoaren ferian Behin dena nahi zuten oiek bere buruekin konformatzen Ardo batzuk eta ideiak zarrapastaka Izen dira jaio baino lehen Behin dena nahi zuten oiek dagonarekin moldatzen Prefabrikatutako ametxetan estadistikaren zeruan Borondatea itxoa izan da konsumoaren ferian Behin dena nahi zuten oiek bere buruekin konformatzen Behin dena nahi zuten oiek dagonarekin moldatzen Prefabrikatutako ametxetan estadistikaren zeruan Borondatea itxoa izan da konsumoaren ferian Prefabrikatutako ametxetan